bazenekien zure eskolako jantokia alda dezakezula? Jantokia ez da aurrek jaten duten lekua bakarrik. Ikasteko, elkarrekin bizitzeko eta elikadura osasungarri eta iraunkorraz gozatzeko funtsezko gunea ere bada. Baina zer eta nola jaten dugun hobetu nahi badugu, inplikatu behar gara. Kezkatzen zaitu menuen kalitateak? Zure jantokia hezitzaileagoa izatea nahi duzu? Jantoki batzordearekin bat egin. Jantokia, gure seme-alaben hezkuntzaren funtsezko arlo bat da. Jantoki justuagoak, jasangarriagoak eta osasungarriagoak nahi ditugu. Gure seme-alabek giro lasai eta atsegin batean jan dezaten nahi dugu, ohitura onak ikasiz. Eta zu, aldaketaren parte izan zaitezke. Jantoki batzordeko kide bazara, honako hauek egin ditzakezu. Zerbitzua kontrolatu, hobekuntzak proposatu, kalitatezko produktuak eta produktu ekologikoak exigitu, sukaldea eskatu, eta eskola baratzea edo hamaiketako osasungarriak bezalako proiektuak bultzatu. Gainera, jantokiko espazioa hobetu dezakezu. Aurren parte hartzea sustatu eta lotura handiagoa sor dezakezu familien, jantokian lan egiten duten pertsonen eta elikagaiak ekoizten dituztenen artean. Jantokia eskolako hezkuntza proiektuaren parte da eta kalitatezko espazio atsegina eraiki dezakegu. Jateko leku bat baino askoz gehiago baita jangela. Bat egin jantoki batzordearekin eta elkarrekin eraiki dezagun gure seme-alabentzat nahi dugun jangela. Parte hartu eta erabaki.